A ver, ya. Claro. Bai, así, vale. Así ya estoy. Sí, en rojo. Sí. Probando, probando. Vale, bueno, egun on edo eguerdi on denoi eta bueno, ja hasiko gara komisio hau, antolakuntza eta kontuetako batzordea, vale? Eta orduan, bueno, lehendabiziko puntua bada la aprobación del acta de la sesión de fecha 18/3/2026. Bueno, bada akta daukazuela danak, ez dakit baldin badekozue zeo zer, edo onartzat ematen dugu, edo bozkatzera goazela zuzen. Vamos a votar si os parece, a no ser que haya algo directamente. ¿Eh? Vale. A votar, sí. ¿A favor? Vale. ¿En contra? ¿Abstenciones? Vale. Vale. Pues vamos por... No digo eso ya directamente, tú haces mejor las cuentas. Por si acaso. Oso ondo. Pasamos al siguiente punto del orden del día. Vale, izango zan, kreditu gehigarria onartzeko bigarren puntua. Bai, sí? Bien? Sí. Ah, vale, vale, barkatu. Kreditu gehigarria onartzeko proposamena. Udaleko talde politikoentzako esleipenaren %2,5eko igoeraren finantzatzeko. Bai? Bueno. Hala hemen propuesta ere bai, baldin badago zeo zer, esate komentateko. Bai. Este incremento, que ahora no recuerdo si suele ser anual o no, ¿viene motivado por algo superior, como suele ser las actualizaciones salariales, o no? ¿O esa ha sido decisión del área? Bueno, tenéis también la información correspondiente, no sé si queréis que la miremos, está todo colgado en el expediente correspondiente, ¿vale? Y está previsto. Entonces está prevista y bueno, la justificación efectivamente aparece también aquí y lo que era también el incremento de las retribuciones de los trabajadores del ayuntamiento y estaba también en una, Vale, vamos, lo un tema que estaba previsto. Tenéis toda la información en el expediente correspondiente. Es decir, que hacer yo un resumen no sé si va a ser más favorable, porque seguro que me voy a dejar temas como más técnicos, pero bueno. Sí, perdona. Simplemente por recordar, esto es lo que se viene haciendo todos los años y lo que se hace es a los grupos políticos se les sube lo mismo que ese año hayan tenido de incremento, no es algo que se le ocurre al equipo de gobierno, sino que es lo que se le sube a las trabajadores en ese año. Y eso está recogido también en el primer pleno de organización, donde se recoge qué es la percepción que van a recibir los grupos políticos. No es nada nuevo, es así. El del año anterior, creo. El del año anterior. Los trabajadores del año. De lo que se les haya subido el año anterior. Ivonne, bai. No es nada nuevo, pero yo no tengo conciencia de que hayamos votado estos créditos adicionales anteriormente. Posiblemente esta subida, amparada en la decisión de los plenos de inicio de legislatura, se tome desde alcaldía o se tome desde la Junta de Gobierno. Yo no creo, no tengo conciencia de haber votado este incremento del 2,5 el año anterior, por ejemplo, que fue un 3,5. No tengo conciencia de haber votado eso, respecto al, ¿eh? Bueno, porque iba en el presupuesto. Claro, por eso digo que sí, que el procedimiento de cómo se aprueba esto sí que es lo que nos interesa, porque una cosa es que se negocien los salarios de, es cierto que está aprobado en el pleno en el que se fijan las retribuciones de los concejales y de las concejalas, está aprobada en aquel momento, pero no creo que guarde ninguna relación real. Al final es una concesión, no tiene nada que ver con gastos de personal. Es una concesión, no, perdón, una subvención. Entonces, sí que el procedimiento sí que es importante. Hasta ahora, y si no me corregís, yo creo que esto no se ha votado, ha venido No, directamente por decreto de alcaldía. Barkatu, Ibon, estamos hablando también de una manera así como muy general, si queréis luego... estamos hablando también que estamos en una situación de presupuestos prorrogados, donde hay alguna serie de cuestiones que estamos aprobando y que van a pleno por aprobación y que de otra manera estarían de una manera tácita, bueno, tácita, no, aprobadas previamente y entonces no tendríamos que aprobar. Se puede extender igual este punto igual a otros que vamos a ver a continuación y que si haces memoria, pues igual tampoco el año pasado o el anterior, igual, en el momento que ha habido un presupuesto aprobado no ha tenido que ser así. En este momento, pues hay una serie de créditos, pues entendemos aquellos que se puedan ir girando de la manera más hábil, también para que tengamos todos esa capacidad también, ¿no? Pues que se ponen aquí en común y que luego la idea es llevarlos a pleno. Y en este caso en concreto es la financiación del incremento de los grupos políticos municipales. ¿Alguna pregunta más? ¿No? Vale, pues pasamos a votar si os parece, ¿vale? Vale, bueno, pues pasamos a votar el segundo punto. ¿Votos a favor? ¿Vale? ¿De acuerdo? Vale. ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? De acuerdo. Muy bien. Vale. Pasamos al tercer punto del orden del día. Zigorra ezartzeko bosgarren prozedura hastea, la terraza, udal eraikina ustiatzeko zerbitzuaren emakina, ¿vale? Que bueno, también tenéis a este respecto también lo que era, es un expediente, por decirlo de alguna manera, que viene de la mano de expedientes anteriores, un expediente, digamos, que tiene ya una vida propia, que es casi una continuación dentro de un proceso que incluso se ha llegado a explicar anteriormente, ¿vale? Incluso en pleno. Tenéis toda la información. Si que tenéis alguna pregunta en concreto adicional a lo que ha habido de información relativa a este punto. Luego hay otro punto posterior que tiene que ver con la terraza, pero que eso lo votaremos a continuación. Sí, ¿a cuánto asciende ya la deuda que tiene la terraza? Ivonne, una cosa, como tenéis este punto como pregunta, ¿le sustituimos este punto por la pregunta o lo dejamos para la pregunta en Bildu? Porque tienes esto dentro de una pregunta relativa a todas las concesiones, no solamente a la terraza. Sino, sí, no, vale, lo dejamos en esto, como estaba aquí ahora, lo dejamos para la pregunta. Lo dejamos para la pregunta, de acuerdo. Bueno, pues pasamos, si os parece, directamente a votar, ¿vale? Vale, votos a favor, votos en contra, abstenciones, vale, de acuerdo. Pasamos al cuarto punto del orden del día. Vale, kreditu gehigarria onartzeko proposamena, kasu honetan Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiaren epaia betearazteko, eta bueno, hori ipintzen dau, ze sententziari buruzkoa den. Vale, propuesta para aprobación de crédito adicional para la ejecución de la sentencia. Vale, del Tribunal Superior de Justicia en relación al contencioso que teníamos. Vale. Tenéis también en este sentido también toda la información adicional, no sé si tenéis alguna pregunta en concreto relacionado con esta, donde digamos que ahí es, os comento porque también la información es bastante detallada con números y todo. ¿Hay alguna pregunta relativa al respecto? Pasamos a votar entonces directamente. Vale, vale, votos a favor del cuarto punto del orden del día. ¿En contra? ¿Abstenciones? De acuerdo. Vale, bosgarren puntua, kasu honetan, vale, esango da, propuesta de aprobación de la habilitación de crédito necesaria para el Congreso Silifarari 2026, es el punto del día número 5. Bai. Entonces, igual de manera correlativa al resto, viene en este caso. ¿Alguna pregunta relativa a este punto que no, bueno, que no existan los o que tenga, no sé, que surja? No, vale, bien. Pues pasamos directamente a votar. ¿Votos a favor de la aprobación de la habilitación de crédito? ¿En contra? ¿Abstenciones? Seigarren puntuan. Vale. Onespen proposamena, Udal Kutxaren diru sarrera handiagoekin, bai, finantzatutako informatika saileko hainbat inbertsio gauzatzeko behar den kreditua gaitzetseko dena. Vale, este sería el sexto punto del orden del día. Otra vez también con la información relativa a estas cuestiones que tienen que ver con informática. ¿Alguna cuestión? Los dos, bien. Concretamente, ¿para qué es ese equipamiento informático o lo que se va a adquirir? Sí. Espera, un minuto. A ver, perdón, vale, vale. Perdonad, es que está, tenéis, os digo, en el expediente, sí, el expediente, sí, está puesto exactamente, por eso os decía que si queréis os lo comento yo, pero quiero decir que yo creo que está aquí también explicado la tipología de elementos que son necesarios, ¿vale? Ivonne, en el que yo creo que en el caso, Benito, yo creo que es, sí, ya está, vale. Ibon, zu? Bai, ni jakin behar dut, a ber, inbertsio hauek berriak diren, ala 2025. urtetik datozenak. Martxoko plenoan horren bestez kreditu sartu genituen, 2026ko aurrekontu luzatuetan, eta orduan jakin nahi dut hemen agertzen diren inbertsio hauek hori erantzuten dioten, ala aurten egingo den edo aurreikusten den zerbait berria. Eta zerbait berria baldin bada, nik asko ez dut ulertzen, baina hemen gauza batzuk badaukate aurreko inbertsio batzuek zeukaten izen berekoa edo antzerakoa. Los switches, la monitorización de red y el almacenamiento. Orduan, azalpen pixka bat behar dut honen inguruan. Ibon, beitu, ingo duguna da, osea, erantzungo tzu Salbaz, hemen daukagunez berak erantzungo tzu hobeto, gau bai ahal dotzut esan, ze hain zuzen ere, osea, lehenengo galdera. Gauza berriek direz, ze besteak egongo ikusiko duzunez da, be bai sartu egin duzue galdera bat, erantzungo dala, martxoan sartutako osoko bilkuran, pues, zer sartu egin zen eta dana, eta hor agertzen da zelan dagoen ja proiektua eta dana. Bueno, baina orain Salbak erantzungo baina hauek ez dira agertzen sartutako galdera horretan, berriak baldin badira ez dira Horregatik, baina lehenengo egin duzunez bi galdera, ba, lehenengo bai, eta bigarrena Salbak. Bai, eskerrik asko. Bueno, eguerdi on edo arratsalde on ia ia danori. Bueno, pixkatxo bat azalduko dut puntuz puntu zein dan bakotxa eta zetarako dan, bale? Gehienak direz, reposiziorako. Orduen, claro, izen berdina deko ze urte guztietan, jarri dugu switch barrizek, leku barrizek dekoguzelako edo zarrak, batzutan, baten bat beti ukitzen dukulako gordeta. Entonces, en cuanto a adquisición y reposición, ya dice yo mismo, reposición de switches de electrónica de red, bat da ikasgunerako, beste bat Algortako ludoteka barrirako. Bai, orduan, bueno, ba, bi direz, bueno, bi punto direz, zeinetan ipingo diren switchak eta wifi bat kasu honetan, bi lekutan. Ampliación almacenamiento para grabaciones de vídeo, kasu honetan ikusi dugu, kamera barriren bat jarri dala eta kalitate hobea behar dugu leku batzutan, beraz, almacenamientoa, handitu behar da, bai? Horregatik, da barriak kakotzan artien, bai. Renovación de equipamientos de vigilancia e intrusión, kasu honetan, pues, soportes, para cámaras, batzutan errenplaze bide guzelako, ikasgunen be hor jartzeko, kamaratxo batzuk, eta Algortako ludotekan, hor, zentralita bat jartzeko intrusiokoa. Bai. Getxo Kirolakeko alarman hor, zentrala, RNV gure dugu, poliziaren koordinazio zentroan ikusi ahal izatzeko alarmak. Beraz, be, barria da kasu honetan. Control de accesos, bai. Hori, bai, a ber. Bai. Sistema berritu, koordinazio zentroan polizian han ikusteko alarmak. Bai. Orduan, bueno. Eta galdera da, hau hemen sartu behar da, da Getxo Kirolakek egin behar da. Getxo Kirolakeko gauza guztiak direzenak elektronikakoak, informatikakoak, informatikak eroaten deu, sistema guztia udaletxe guztian zehar, bai, erresidentzian, bai Getxo Kirolaken, bai Getxo Kulturan unifiketa eukiteko. Ze bestela, batzutan eduki dugu arazoa librez doazenean, gero sistemak, israk bihurtzen direla, bai? Horregatik. Bai. Gero, control de acceso en edificios, baia batzuk instalatu San Nikolaseko parkinan, Kresaltzuko haurreskolan, hor jarri, txartelagaz irekitzeko ate bat, Algortako ludotekan be jarri da bideoportero bat eta, acceso kontrola, eta ikasgunen be jarri be da. Beraz, leku barriak direz. Almacenamiento orokorra da, hor partida bat eduki, ze, kabinaren baten zeo zer aldatu behar izaten dugu, pixkatxo bat gehitzeko almacenamientoa zerbitzariren baten, beraz, diru hori horretarako. Software de gestión y monitorización de red, hori da jartzeko, sistema bat, sare guztia, monitorizatzeko. Da, kasu honetan, ja, ikusita zein gure dugun, bai wifiak, bai switchak eta bestelako ekipamientoak dana kontrolpan eukitzeko sistema bakar batetik, bai. Eta hor arte, bai, ze bestea bestean dago. Bai. Bueno, nire ustez, ja geratzen da nahiko azalduta. Beste galderaren bat, pasatzen dugu bozkatzera. Votos a favor. Votos en contra. Abstenciones. Bueno, zazpigarren puntura eramango dugu. A ber, hemen kasu honetan, bale. Orain komentatu dugun moduan, osea, zertarako eta zelan, osea, horrelako, ikusteko zertan datzan aurrekontu eta zelan erabiliko den eta dana, Bakoitzako komisioan ikusten da, kasu honetan informatika gurea da, orduan bai hor, baina besteak bai, bakarrik hori kontutan hartzeko. Bale, zazpigarren puntua. Bale, kreditu gehigarria onartzeko proposamena azpiegituran arloko hainbat inbertsioa finantzatzeko. Vale, propuesta de incremento, donde también, bueno, pues se establecían un poco también la relación que estábamos viendo también de la relación de todas las cuestiones que estaban dentro del expediente que incluían en dicha propuesta de inversión. ¿Alguna pregunta al respecto? Vale, bueno, pues pasamos directamente a votar el punto número 7. Vale, votos a favor. Votos en contra. Abstenciones. De acuerdo. Bai, zortzigarren puntura pasatzen gara. Kasu honetan, kreditu gehigarria onartzeko proposamena eta da Getxo Kirolak erakunde autonomoaren hainbat inbertsio finantzatzeko. Bale? Eta hemen dago, be bai, zein direzen. Hemen, nola, bakarrik, badago komentatzen hemen zelan daukagu hainbat inbertsioa, baina gero espediente barruan ipintzen dau banan-banan detaile bakoitza zertarako den. Bale? Quiero decir que dentro del expediente está, en el titular es inversiones, pero luego dentro del expediente se puede repasar todo. Entonces, bueno, yo creo que está aquí toda la información pertinente. No sé si hay alguna pregunta. No. De acuerdo. Bueno, pues pasamos directamente a votar el punto número 8. Votos a favor. En contra. Abstenciones. De acuerdo. Punto número 9, vale, sería 2026 urterako ordainsariak 1,5% igotzeko proposamena. Sería la propuesta de incremento retributivo del 1,5% para el año 2026. Está también la explicación también pertinente, igual de la mano del otro punto que hemos visto. ¿De acuerdo? ¿Alguna pregunta? Vale. Pues pasamos directamente a votar el punto número 9. ¿Votos a favor? En contra. Vale. ¿Abstenciones? De acuerdo. Vale. De acuerdo. Un poco de la mano. Pasamos al punto número 10. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiko Administraziorako auzien salak, eta ipintzen hau ze sala den, bueno, pues, betearazteko proposamena, propuesta de ejecución de la sentencia. Va un poco relacionado con un punto que hemos ya votado anteriormente dentro de esta comisión, ¿vale? Y está explicado también el expediente pertinente. ¿Alguna cuestión al respecto? Vale. Pasamos a votar. ¿Votos a favor? ¿En contra? ¿Abstenciones? De acuerdo. Hamaikagarren puntua. La Terraza izeneko udal eraikina ustiatzeko zerbitzuaren emakidaren kontratua suntsiarazteko prozedura hasteko proposamena. La propuesta inicia el procedimiento para la resolución del contrato de la terraza. ¿Vale? Hemos estado viendo lo de la terraza, hemos quedado que en un punto, en preguntas, vamos a ver cuestiones que había relativas a los créditos que estaban pendientes, a la deuda pendiente, y ahora mismo votamos el inicio del procedimiento. Bien, cuestión. Tengo una pregunta del expediente, porque se argumenta que hay dos motivos para pedir la resolución. Uno es el abandono del servicio y otra la acumulación de faltas graves, creo que es. Pero en la propuesta de acuerdo solo se alude a una, que es el abandono del servicio. Entonces quería saber por qué no se han metido en la propuesta de acuerdo las dos, no vaya a ser que recurran el abandono y digan, ah, pues sí, sí estábamos prestando el servicio. Igual, Salbak, zuek hobeto. Bai, a ver, tenemos esas dos por tiempos. La que entraba hoy en plazo para poder empezar el trámite es esta, la del abandono, ¿vale? Porque la otra hay que ejecutar contra el aval, hay que dejar también tiempo a que impugnen. Entonces, la otra por días, igual, como quien dice, no entraba hoy también, ¿vale? Entonces hemos querido traer cuanto antes y no esperar a tener las dos para ejecutar. Si no es una, tenemos la otra, pero si podemos ir con tiempo, cuanto antes, mejor. Y eso es un poco por la que hemos cogido la primera, por la que podemos rescindir el contrato. Bai, Ibon? Bai, zalantza daukagu. Zerbitzua ez emateagatik kontratua bertan behera uzteaz aparte, oinarriek ez dute aurreikusten beste motatako zigorrik, zigor ekonomikorik edo? Ez dakit, galdetzen dut. Osea, Nik dakidala, ez zigor ekonomikorik, abandonoagatik esaten zu zigor ekonomikoa. Bai, badakit ez ordaintzeagatik badagoela hor, Ez, ez, abandonoa da, osea, abandonoagatik, kontratua bertan behera uzten da. Gero zigorra eduki ahal deu, horrek, badakar gero kontratazio mailan ez egitea kontratu gehiagorik beste leku batzuetan. Baina zigor ekonomiko, indemnizazio modukoa edo horrelako zerbait ez dago. Ez, kontratuan ez dago holakorik ez. Hau, zuek esanda, pasatuko dugu bozkatzera, pasamos a votar el punto número 11. Votos a favor de comenzar el procedimiento de la resolución del contrato. Votos en contra. Abstenciones. 12. puntua, bale. Aurkeztutako alegazioen ebazpen proposamena eta Andres Isasi Udal Musika Eskolaren antolamendu eta funtzionamendu araudiaren behin betiko onarpena. Bale? Hau egingo duguna. Bai, bai. Ah, bai, bai. Creo que todos y todas tenemos todo el expediente. Simplemente por recordar cuál es la propuesta que pasamos a consideración de esta comisión. Como bien recordamos todos, en enero se realizó, en el pleno del 29 de enero se realizó la aprobación inicial del reglamento de organización y funcionamiento de la Escuela de Música. Luego se abrió, como marca el procedimiento, el plazo de información pública, plazo de información que terminó el 27 de marzo y con fecha 17 de abril se han informado las alegaciones presentadas. ¿Cuáles han sido estas alegaciones? Pues en total se han presentado 17 alegaciones, 9 han sido presentadas por el personal docente y 8 por el grupo popular, y de esas que se han presentado, 7 han sido más o menos coincidentes. Planteadas estas alegaciones que pasamos a consideración, se estiman 4 alegaciones, se estiman en parte otras 4 alegaciones y se desestiman 9 alegaciones. Por lo tanto, lo que correspondería, y tal y como dice la propia propuesta de acuerdo, es, una vez votado, incorporar al texto definitivo cuáles son las alegaciones que se aprueban totalmente o en parte, y luego proceder a la publicación en el boletín de Vizcaya, en el BOP, y entrará en vigor el nuevo reglamento pues tras 15 días a los 15 días de su publicación. Y también se acuerda, en este acuerdo que pasamos a consideración, notificar el acuerdo del organismo autónomo de Getxo, y por lo tanto esa es la información. En cualquier caso, dentro de la información que se nos ha trasladado, no solamente el texto ya que quedaría con la propuesta que planteamos, sino que también se ha planteado, como no puede ser de otra forma, todos los informes que sustentan el expediente. Sin más. Galderaren bat. Pasamos a votar. Votos a favor. En contra. Abstenciones. Vale. Bueno, honekin pasatzen gara ja kontrol jarduera arlora. Bai. Eskerrik asko, Xabi. Vale, hasiko gara. Vale. Bala, 2026, 05, kreditu gehigarria onartzen duen kontu hartzailetza nagusiaren arloko zinegotzi delegatuaren zenbakiko ebazpenaren berri ematea, kasu honetan, vale? Del crédito barra 1603, relativo a, exactamente, financiación del servicio de intervención socioeducativa. Que bueno, tenéis ahí también la información relativa. Si queréis comentar algo. Está con la licitación del nuevo contrato. Lo damos por, ¿eh? Sí, hay que votar. Dación de cuenta, por eso os digo, vale, no sé si hay algún comentario. Pasamos directamente y lo hacemos un poco. Entiendo que ya tenéis toda la información correspondiente, o sea que si sale cualquier cosa, me detenéis. Hurrengo puntua, hamalaugarren puntua, parkatu, izango zen be bai hau 2026, 06, kreditu gehigarria, kasu honetan Getxo Kirolari buruzkoa, que sería el crédito adicional para la financiación de la licitación para los cursos deportivos para personas adultas en Getxo Kirola, de acuerdo, que ha tenido también lugar, que bueno, que era necesario. Vale. Continuamos, voy continuando. Si queréis me vais deteniendo, de acuerdo. Hamalaugarren puntua, hamabosgarren puntua. Vale. Kreditua, gaitzea onartzen den, hori, kontu-hartzailea kasu honetan da para actuaciones en materia de recuperación de suelos. Está también el expediente, también un poco, también tenéis la información también correspondiente, que también es interesante, y bueno, las actuaciones relativas a incorporación de crédito por este concepto, de recuperación de suelos. Vale, este sería el punto número 15. Ok, pasamos al punto 16. Estamos hablando de, en este caso, bueno, sería un punto relativo al... Barkatu, lo veo, dación de cuentas y del decreto de alcaldía relativo a las atribuciones en la Junta de Gobierno local, donde también aparecen también los puntos y el detalle también relativo a este punto número 16, que tiene que ver con la Junta de Gobierno local. Oso ondo. Pasamos. Barkatu. Hor, bai, azalpen bat, nahi dugu, zer da zehazki eta zergaitik egiten dan, ze txostenean azalpena ez dator bat ere garbi. Hau da, guk ulertzen dugu, oker ez badago, esparru kontratu txikiak, esparru akordiotik eratorritakoak direnean, alkatearen esku geratzen diela. Ez igual. Lo que se hace en este decreto de alcaldía, en virtud de las funciones que tiene la propia alcaldía, es que cuando exista un contrato marco, todos los contratos que se deriven de ese contrato en marco no quedan delegados en la Junta de Gobierno, en la Junta de Gobierno local. Eso es, que quedan en manos de la alcaldía. Quedan en manos de quien es competente, porque la alcaldía delega sus competencias o bien en la Junta de Gobierno local o bien en el concejal delegado. Entonces pasa de ahí y luego lo puede tener ella o a su vez lo delega en el concejal delegado. Vale, vale, hori izan zen. Ibon, bai. Bai, bai. No, punto 16, quedó aclarado, fenomenal. Pasamos al punto 17. Vale, kasu honetan, Dación de cuenta, también decreto, bai, barkatu, 17, bai, dación de cuenta, resolución también relativa al crédito adicional, barkatu, sí, de, en este caso el organismo de Getxo Cultura, también, y aparecen también los importes correspondientes a la cuestión relativa a este punto número 17. ¿De acuerdo? Entonces, bueno, ahí tenéis también un poco la explicación y también los conceptos que se están enmarcando en este punto. 18garren puntua, pasamos también, bai, pasamos en estos momentos también a la resolución también, en este caso importe de, bueno, aparece también el importe relativo al acuerdo marco para la contratación, la financiación para la contratación de servicios de defensa y representación jurídica para el Ayuntamiento de Guecho y organismos autónomos. ¿De acuerdo? Benito. Sí. Sí, vi hace unos meses se licitó un contrato de mayor importe que era para la defensa jurídica del ayuntamiento. Entonces quería saber este acuerdo marco que aquí se pretende financiar, ¿qué es? Por desconocimiento de cómo funciona. Igual no. El crédito para el contrato. ¿Eh? El crédito para el contrato. Esto, sí, o sea, realmente, bueno, me están chivando. Es el crédito realmente para... Pero el contrato era de bastante más importe, ¿no? El presupuesto previsto. Ah, este es un trocito. Es vale. lo que hacía falta de cara a la licitación. El más sobre el presupuesto prorrogado que ya se Eso es. Es decir, teníamos un presupuesto prorrogado que, digamos, es también el que salía, que es el que aprobamos efectivamente, ¿no? Bueno, el que ya estaba, y este también es una parte que se incorporaba, pues, teniendo en cuenta, pues una previsión y que lo que hacemos es ampliar ese crédito, ¿no? Pues, entre estas cuestiones de que tengamos ese crédito disponible ahí, para el caso de que necesitemos ese servicio. ¿Sí? Pero entonces se licitó el contrato sin que hubiera el crédito suficiente. No, porque es una dación de cuenta de un crédito Ah, ya se había hecho. Sí, claro. Por eso. Por eso ha ido ya. Vale. Muy bien. Barkatu bai, no, izan hasi, barkatu bai da. M, bai. Eguerdi on, eta barkatu. Bai, bagaude, bueno, 19garren puntuan, kreditu gehigarria, kasu honetan, bada, dación de cuenta para la resolución, be bai, eta kasu honetan, barkatu, bada, azpiegitura eta hirigintza, infraestructura y urbanización arlorako. Hemen ipintzen dira sei bai, espedientean eta agertzen dira zertarako izan direzen kreditu gehigarri hauek, zertarako beharko ziren, eta bueno, pues hau izan da gauza bat egin behar izan dana, eta hemen dago informazioa, informazioa arroa dekozue baita, ba, zehatz mehatz ipinita zertarako. Bai egia da, ze azkenean komisio honegaz, honetan, pues igual ez da hau gero sartzeko momentua, baina bueno, hor be bai dago azalduta, bale? Sí? Ok. Eta hemen, eto, eta, ok. Vale, administrazio autónoma. Bai, 20garren puntuan, kasu honetan be bai, da, dación de cuenta para la resolución, bueno, en este caso de un crédito adicional, eta, Getxo, organismo autonomo eta kasu honetan da Getxo Kirola be bai. Hor daukazue be bai, bueno, gure kasuan ipintzea zenbat da, zenbatekoa, eta bueno, pues, hor dekozue informazio guztia baita zertarako, eta hain zuzen ere, pues, puntuz puntu be bai. Igual ez da gure kasua, baina bueno, hor bai, badaukazu informazioa baita komisio honetan. Vale. 20garren puntua eginda, pasatzen gara 21 puntura. Kasu honetan, egingo duguna da kreditu gehigarria onartzen duen kontu, hartzailetza. Eta, bueno, pues hemen ipintzen dago baita zenbat, den bat, zenbatekoa. 30 mila euro, eta bueno, ipintzen dago hemen izena edo denominación mobiliarioa, baina gero badekozue hor justifikazioan eta hain zuzen ere zertarako, ez, azaltzen dago nahiko ondo zertarako behar direzen, zenbateko hori. Bale? Eta egin da, hain zuzen ere, ja, ahalik eta lasterren egin ahal izateko. Bai? Ok. Bueno, 21. puntua eginda, pasatuko gara 22. puntua, bale, bada kreditu gehigarri bat, 15garrena dana, eta hau bada baita ekipamiento informatiko, hemen kasu honetan ipintzen dago zertarako izan den, montantea bada zenbateko 10.000 euro, eta hemen, bueno, pues ipintzen dau, azalpenetan zertarako izan den importe txiki hau, baina, bueno, beharrezkoa. Bai? Ondo da. Eta, bueno, eta azken puntua amaitzeko zati honegaz, ze gero jartzen da galde eta eskea, arloa, edo zatia. Bueno, pues bai, daukagu finantza iraunkortasunaren, bueno, zenbaikidun txostenaren berri ematea. Daukazu informazio guztia txostenean, nahiko zabala dana. Mira, ez dakit zeo zer komentatzeko eta esateko, galdetzeko. Ondo da, bai. Eta honegaz amaitzat ematen dugu zati hau, ze bada kontrol jardueraren zatia. Pasatzen gara galde eta eskeak, hirugarren komisionen zatira, eta joango gara, daukagun, bueno, galderekin. Lehendabizikoa, P P-ko galdera zuena da hitza. Sí, gracias. Bueno, buenas tardes. Doy lectura. A día de hoy no se ha publicado el plan de contratación correspondiente al año en curso, 2026. Solicitamos que se publique a la mayor brevedad posible y que nos expliquen los motivos de por qué, siendo mediados del mes de abril, no se ha publicado todavía. Bai, pasatuko da hitza Salbari. Bai, bueno, eskerrik asko. Momentu honetan bukatzen gauz, listado guztia egiten, area bakoitzari eskatuiako, arlo bakotxa dekozen kontratuen plana, batzuk apurtxo bat gehiago tarde dabe, beste batzuk arinak izan dira, eta momentu honetan, bukatzen eta errepasatzen gauz, eta laster, egongo da ja publikatuta. Eta bueno, esatea, ze ondo dator batzutan azaltzea, legeak esaten dauena oneri buruz, horretik aparte, Getzon, datu gutxi batzuk be gehiago, jartzen dugu ez, adibidez, prorrogak eta kontratazio barriak, beste batzuk, bueno, legeak ez du esaten horrek, publikatzeko, eta guk publikatu egiten dugu, beraz, laster izango da, danon esku webgunean. Bai, eskerrik asko. Sí, gracias por la información. Lo que pasa es que el año pasado, el plan de contratación del año 25 fue aprobado en el mes de marzo. Este año estamos ya en abril, casi mayo, porque por lo que has comentado, estáis en ello. Entonces, casi en el mes de mayo, la previsión de todo el año para las contrataciones de que vaya a hacer el ayuntamiento, eso es perjudicial en el sentido de que las pequeñas empresas y demás y los autónomos necesitan cierto tiempo, para saber un poquito cuál es la previsión, en este caso del ayuntamiento, para que las posibles inversiones o demás. Entonces, nosotros en este tema hemos insistido muchas veces y esperemos que ya no este año, porque va a ser en mayo, pero que el próximo año se haga más rápido para beneficio de, sobre todo de las pymes. Gracias. Tomamos nota. Queda registro. Bai, parkatu, parkatu. Bai, hurrengo galdera pasatuko gara ja, 25. puntura, Bilduko galdera bat. Zuena da hitza, nahi baldin baduzue, irakurtzen dut nik. Ez, irakurriko. Bai. 2024ko irailean Puerto Orduña kaleko 18. zenbakian dagoen, hauxe da, ez da? Ez, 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 barkatu, barkatu. Martxoko osoko bilkuran onartu zen RKEren kafetegiaren ustiatzaileei zigor prozedura hastea udalarekin dituzten zorren ondorioz. Ez da gainera kasu isolatua. Otsaileko osoko bilkuran ere antzeko egoera bat jorratu genuen La Terraza udal eraikineko ustiapen zerbitzuaren emakida kontratuari lotuta. Egoera hauek agerian uzten dute udal kontzesioen kudeaketan dauden gabeziak ez direla puntualak, baizik eta errepikatzen ari den arazo baten aurrean gaudela. Horrek zalantzan jartzen du bai kontrol sistemaren eraginkortasuna, bai udalak kontratuen jarraipena egiteko duen gaitasuna. Gainera, abenduan gai honen inguruan galdetu genuenean, idatziz jasotako erantzunean adierazi zen diru-zaintzak hileroko jarraipena egitea aurreikusten zuela, eta ordainketen kasuan kudeaketa arloari jakinaraztea, kontratu ondorioak aktibatzeko. Era berean, bermeen zenbatekoen berrikuspena aztertzen ari zirela esan zen. Hori guztia kontuan hartuta, hurrengo galderak ditugu. Gaur egun jarraitzen al du ABBk La Terraza kanona ordaindu gabe, zorrak eta ezarritako zigorra ordaindu al dira, zein da egoera administratiboa une honetan? 2, Aixerrotaren kasuan kanona behar bezala eta ezarritako epeetan ordaintzen ari al da kontzesio hartzailea? Inolako gorabeherik izan al da azken hilabeteetan? RKEn kafetegiaren kasuan zorra kitatu al du dagoeneko, zein fasetan dago espedientea? Real Sociedad de Golden dagokion kanona garaiz eta osorik ordaintzen al du, ba al dago zor edo atzerapenik? Abenduan iragarritako hileroko jarraipen sistema martxan jarri al da? Hala bada zein emaitza eman ditu orain arte, eta hala ez bada zergatik ez da oraindik ezarri? Bermeen zenbatekoen berrikuspena egin da? Zein irizpide erabiltzen ari zarete berme horiek egokiak diren ala ez ebaluatzeko? Bai. Bueno, ederto. Hau, bueno, galdera hau, bakarrik gogorarazteko, aktan be bai agertzen baldin bada, galderak eta dana, galdera hau nolabait esateko atara egin da ikusi duguna la terraza puntu batean, la terrazari buruzko puntu batean, lehenengo zatian, bale? Komisioneko lehenengo zatian, geratu egin gara orain erantzungo genuela, eta hori bakarrik, bueno, pues, norbaitek entzuten baldin badau, pues, bueno, jakiteko, no? Memoria hori ukiteko. Hemen kasu honetan egingo duguna da, bueno, joango gara gauza bakoitzak bere arlotik erantzuten, eta denon artean espero dugu erantzun osoa ematea. Bueno, lehenengo puntuari buruz, gaur egun jarraitzen al dugu La Terrazako kanona ordaindu, bueno, lehenengo, zuk esandako lehenengo galdera, bueno, La Terrazari buruz laburpen txiki bat egingo dugu nire arlotik, bueno, nire arlotik, hau da, da diruzaintza eta 2024ko, ekainaren, 10ean, han, 51eko epetako zatiketa onartu zen. Bueno, zenbatekoa izan zen zenbateko bat, osea, hemen badaude como bi motatako, zorrak. Han, zenbatekoa izan zen, 400.470 eurokoa, eta, bueno, sartzen ziren printzipala, errekarguak eta interesak. Momentu horretan biltzen ziren hori. Egin zan, da momentu horretan, onartu egin zen, epe batzuk hori ordaindu ahal izateko, hain konkretuki, 50 zatitan. Bale. Momentu honetan badaukate hortik 43% ja ordainduta. Hilabete bakoitzeko, bai. Negoziatutako zorra. Bai. Osea, horregatik, Ibon, apur bat hori esango dut, ze, ulertzeko be bai, ze hau, pues ikusi dugunez, hain zuzen ere, honentxe bertan bozkatu dugu, hasteko prozedura bat, hau, amaitzeko kontratu honegaz. Orduan, uste dut, importantea da denontzako ikuspegi orokorra edukitzea, eta horrela jakingo dugu, bueno, pues gauzak ondo egiten ari garela, eta denok lasai joateko, no? Gauza da, bueno, lehenengo zatia, ze bazen hori, egindako, 2024an, hor, bueno, izan montante beraiek, zor, zuten, zenbateko guztia, eta egin hori, bueno, adostu egin zen beraiekin, hori ordaindu ahal izatea zatika. Bale, hortik aurrera ordaindu egin dute, hau da, azkenean badirez 9.000 banago gutxi gora behera, 9.200 eta piko, 9.000 euro hilabetero. Eta hau badaude ordaintzen hilabetero. Hortik hona, Momentu horretatik hona, Orduan, hau da, 2024an, 25an eta 26an. Bale, osea, que zati hau martxan dago, eta dirua, gehi errekargoa, gehi interesan kobratzen ari gara. Bale. Gero, 2025ekoak eta 2024ko abenduko kanonak ez dituzte ordaindu, bai? Hauexek badaude tramitazio exekutiboan, gero ikusiko dugunez, bueno, igual azaltzen dugu, bale. Bizkaiko fundu aldundiari ja bidalitakoak eta dana, hau da, gestio guztiak kasu hauetan badaude eginda. Ahal duguna egin, bale? Eta amaitzeko, geratuko zen 2026ko urtarrileko eta otsaileko kanonak. Ez dutela ordaindu, bale? Eta, bueno, kasu honetin, bagaude amitzeko egoera batean, eta orduan kontratazio aldetik azalduko, bueno, pues hau azalduko den hobeto, baina hauek biek tramitazio exekutiboan daude, bidaliko direz hurrengo erremesan ere bai, Bizkaiko foru aldundiara. Eta hori izango zen, nolabait esateko, kanonari buruzko, la terrazari buruzko informazioa. Pasatzen dugu igual kontratazio arlotik ikusteko, nahi baldin baduzue. Berez ez dago ezer gehiago, osea, guk kontrataziotik, ez dauenen ordaintzen, tesoreriak esaten diskunean, diruzaintzak esaten diskunean ez dugu ordaintzen, guk sanzioa iditzen dugu eta, bueno, ba, ja, 5 sanzio ezberdin, zigor ezberdin dauz irekitze, beraz horretan jarraitzen dugu eta, bueno, ba, ja, heldu gara azkenera momentu honetan, baina, bueno, landa guzti, ez dauzenak ordaindute be jarraituko dugu atzetik. Gure aldetik ahal duguna kontratazio aldetik, jarri behar diren zigorrak jartzen. Baina ez dago gehiago. Ibon, bueno, edo Benito. Ez, gu jakin egin genuen batez be, osea, la terrazaren egoera ezaguna da, jakin egin genuen batez be, aber azkenengo kanonak, esan duzu urtarrila eta otsailekoa ez dituztela ordaindu, suposatzen du martxokoa ere orain, baina oraindik ernaitzeko garaiz ibiliko diala, osea, que hori da jakin nahi duguna. Bai. Hau da, a ber, kasu honi, osea, la terrazari buruz bagara lantzen, denon artean, orduan hor gaude, gauzia da, bai, hori, bueno, behintzat, lehenengo zatian nire ustez importantia zen, no? Ze nola adostu zenean, kobratutako beraiek zor zituzten baita interesak eta baita errekargoak eta dana hori kobratzen ari garela. Eta badirezia bederatzi, osea, no, ia ez, 9.000 euro baino gehiago. Orduan hori alde horretik baldoa. Baina gero dago kanona, ba, zuk galdetutakoa, Ibon, ba hori, baina eta horrez ja bagauz, ba, beste prozeduran berriro ere gauzak egiten haien atzetik. Hau izango zen la terrazari buruzkoa. Jarraitzen dugu hurrengo galderarekin, bai? Barkatu, Benito, ¿qué Sí, hau? una duda muy sencilla. ¿Por qué se remite a Diputación para la vía de apremio? No, la vía ejecutiva, perdón. Bale, bueno, kasu honetan badaukagu bigarren puntuari, galdera honetako bigarren puntua bazen Aixerrotaren kasuan, kanona behar bezala, bueno, eta, bueno, pues kasu honetan da, que la concesionaria, en este caso Aixerrota, Grupo El, etcétera, la concesionaria está al día del canon y pues paga puntualmente. Por tanto, que, vamos. Siguiente punto, estaríamos hablando del tercer punto, el cuarto, el tercer sí, RKE kafetegiaren kasuan, Sora zelan dagoen, eta, bueno, kasu honetan, bada, beraiek bakarrik daukate 2025eko, irailaren kanona, beste bat, ordaindu barik. Osea, bada daukatena, bale? Honi buruz, be bai ja komentatu zen, eta horri, osea, jarraitzen dute, osea, ja ordaintzen dute dana, nolabait esateko hori geratu da hor pendiente, eta kasu honetan, prozeduran badago hori kobratzeko, eta, bueno, así da el expediente de penalidades y no, pues ahora ha empezado el trámite de audiencia, no? Que hau amaitzen da trámite de audiencia, pues amaituko da, uste dut bihar dala, no? Bai, 24an. Badaukatela. Trámite de audiencia zigorran kasuan. Bai. Azkenengo plenoan onartu izan, bostehun euroko zigorra ez. Kasu honetan azkenengo plenoan onartu egin zan, oker ez banago, 500 euroko zigorra ezartzea honi. Honek, ordaintzeko dauka iraileko zati bat. Iraileko zati hori ordaindu da, ala oraindik ez du ordaindu? Ez dugu ikusi momentuz, guk ez dugu ikusi ordaindu dagoenik eta 24an amaitzen da. Baliteke gaur ordaintzea eta bertan behera geratzea. Gaur ez baldin bada, momentuz ez dago ordaindu. Gaur. Guk dakigunez ez. Ez dakit diruzaintzatik hori errebisa den justo gaur arte, baina Sartu da gaur, baina Ez. vamos, printzipioz ez. Baina, bueno, kasu honetan faltatuko zen hori. Bale, pasatzen dugu hurrengo puntuaz, izango zen Real Sociedad de Golf de Neguri, bai, bere kasuari buruz, bazen beste konzesio bat, eta están al corriente de los pagos. Orduan, bueno, pues ez dago besterik. Bale, hemen bosgarren puntua, abenduan iragarritako hileroko jarraipen sistema martxan jarri da, hala bada zein emaitza ematen ari du, eta hala ez bada, zergatik, bueno, martxan ari da, eta azkenean, bueno, pues, badago kontrolpean, azkenean ikusteko daukagun konzesio guztia zelan daudez ordainketan ala ez, eta zeo zer arraroa, bueno, arraroa ez baldin, ordainketa barik baldin badagoz, egiten dugu prozedura guztiak eta komentatzen dugu baita, bueno, pasatzen dugu informazioa, kontratazioan. Hasteko. Seigarren eta azken puntua, galdera honetakoa, bermen zenbatekoan berrikuspena egingo ote den eta zein irizpide erabiltzen. Bueno, kasu honetan, a ber, orokortasun batean, ze holan bada, osea, azken, claro, bermen zenbatekoak, pues, eta ikusi den adibidez la terraza, osea, kontratu bakoitza badeko bere pertsonalitatea, bere nortasuna, bere ikuspuntak eta bere danak, pues orduan lizitazio dokumento bakoitzan ateratzen dugunean, hau da hurrengo lizitazioak kasuan ikusi beharko ziren eta analizatu. Bai, osea, ezingo genuen esan, hombre, logikoki izango zen gauza bat, asko ikertuko dugula, baina ezin dugu oraintxe bertan esan, lizitazio bakoitzako ze lako berme ipiniko genuke. Ze hori dijoa bat kontratuarekin batera. Edo nahi ditugun baldintzak, edo bat-batean agertu direzenak. Ibon horrela, galderaren bat, bai. Bueno, se da por concluido el punto número 25, que era referente a la pregunta número 25. Pasatzen gara hogeita seigarren, puntura, ze bada galdera bat, Bildukoa, nahi baldin baduzu irakurri. 2024ko irailean Puerto Orduña kaleko 18. zenbakian dagoen helduen hezkuntza zentroko informatiko gelako sabaia erori zen. Udalaren aseguruak adierazi zuen kaltearen arrazoia asentamentu estrukturalek eragindako pitzadurak zirela eta ondorioz ez zuela konponketa bere gain hartuko, jabeen erkidegoari zegokiola konponketa egitea. Ez da holako zerbait gertatzen dan lehen aldia. 2023-2024garren ikasturtean beste gela bateko sabaia ere erori zan, eta gela hori urtebetez egon zen erabili ezinik. Azkenean konponketa udalak berak ordaindu behar izan zuen, aseguruak ez baitzuen bere gain hartu. Azken gertakari honen ondorioz, informatika gela itxita dago ordutik, eta DBH-ko lehen eta bigarren mailako taldeak behin-behinean Leioako zentroetara lekualdatu behar izan dituzte. Egoera honek agerian uzten du lokalaren egoera ez dela berria eta denbora daramala arazoekin. 2026ko apirilean gaude eta urte terdi igaro ondoren egoera blokeatuta dago. Puerto Orduñako zentroak bere horretan jarraitzen du informatiko gela itxita eta ikasle eta irakasleak oraindik ez dute konponbide argirik. Hori dela eta, honako galderak egiten ditugu. Zein egoeratan dago gaur egun aseguruen arteko erreklamazio prozesua itxitzat eman al da? Noiz bidali zenioten azken errekerimendu jabeen erkidegoari konponketa egin zezaten? Zer erantzun zuen? Zein pauso eman dituzue ordutik hona jabeen erkidegoari konponketa eginarazteko? Kontuan hartuta ez dela halako arazoa gertatzen den lehen aldia 2023-2024 ikasturtean beste gela bateko sabaia ere erori baitzen, zein neurri hartu dituzue lokalaren egoera orokorra aztertzeko? Zergatik ez duzue konponketa era subsidiarioan egin kontuan hartuta urte eta erdi daramala hezkuntza zentro bateko gela erabileratik kanpo? Baduzue konponketarako edo egoerari behin betiko irtenbidea emateko eperik aurreikusita? Bai, Keltza. Pues en esta ocasión, contrastados los datos con los departamentos que llevan este caso, que serían servicios generales por un lado en lo que a seguros se refiere y patrimonio, paso a responder una por una cada una de las preguntas haciendo mención a su ordinal. En el primero, decir a la primera pregunta que, tal y como se informó en su día, el seguro del ayuntamiento declinó hacerse cargo de esta reparación por ser uno de los supuestos excluidos de la póliza. El informe del perito de la compañía aseguradora, tras inspeccionar el inmueble, trasladó en su informe lo siguiente. Dice que dado que se trata de una patología estructural del edificio y al tratarse de un elemento común del inmueble, es responsabilidad de la comunidad de propietarios la correspondiente reparación de todos los daños ocasionados. Techo desprendido en el local de la cepa, fisuras en cerramiento perimetral, etcétera, así como la causa subyacente que lo provocó. Por lo anterior, no existe un proceso de reclamación entre seguros. Quien debe hacerse cargo de este tema es la comunidad de propietarios. Respecto a la segunda pregunta, la unidad de servicios generales es la competente en todo aquello que esté relacionado con la gestión de las pólizas de seguros municipales. Y una vez se obtuvo la respuesta de la aseguradora municipal, desde esta unidad no se ha realizado ninguna otra actuación. Con respecto a la tercera pregunta, y como ya se ha respondido en la segunda pregunta, los servicios generales es competente en lo que esté relacionado con pólizas de seguras suscritos por el Ayuntamiento de Getxo, y una vez que se obtuvo la respuesta de la aseguradora municipal, desde esta unidad no se ha realizado ninguna otra actuación. Respecto a la cuarta pregunta, la medida ha sido poner a disposición de educación un nuevo espacio situado en Villa de Plencia, dado que la reparación tiene un alcance importante. Con respecto a la quinta, la ejecución subsidiaria no procede al actuar en este caso el ayuntamiento como un copropietario más del edificio. Asimismo, y tal como indica el seguro, se ven afectados elementos estructurales, por lo que la reparación que la ha de realizar la comunidad de propietarios y es de un alcance importante, como nos han informado el administrador de la comunidad de propietarios. Y con respecto a la sexta, estamos en contacto con el administrador de la comunidad de propietarios para que se determine la solución más adecuada porque en un principio tiene un coste importante. De momento, la comunidad de propietarios realiza desatascos periódicos de las conducciones para evitar que se acumule el agua y se produzcan filtraciones y goteras. Y en todo caso, como ya se ha puesto de manifiesto en las anteriores respuestas y como ya se ha puesto a disposición de la EPA y en su caso del Gobierno vasco, una nueva ubicación para que se siga impartiendo la formación. Esto, en esta materia no vamos a entrar porque se ha explicado largo y tendido en la comisión de Cohesión Social. A ber, hainbat gauza. Lehenengo eta behin lurralden be galdetu dugu eta esan digute hemen erantzungo zala. Guk ulertzen dugu zerbitzu orokorrek igual ez dutela ezer egin behar seguruetatik haratago, baina suposatzen dugu udalak baldin badauka lokal bat eraikin batean, udalak bere gain hartuko dau, erkidearekin izan behar den konponketa, eta konponketa zailtasunak ekartzen baldin badau, ikusi beharko dira zeintzen den bidea, ze zapaia segitzen baldin badu erorita, ba igual egiturazko konponketa bat ezin da osorik egin, baina beste bide batzuk bilatu daitezke, eta horiek egin behar baldin baditu erkidegoak, ba, suposatzen du udala jabearen edo jabegoaren zati bat daukanez zerbait eskatu dezakela. Eta bestetik, Villa de Plentziakoaren berri badaukagu, baina Villa de Plentzia tokiaren ez dut esango eskasia edo ez dela gaitasuna, baizik eta txikiegia dala EPA bere horretan hartzeko, orduan horregatik galdetzen dugu, hala ere hor nonbaiten atera beharko da konponketa bat. Nik suposatzen dut etxe batean konponketa zaila baldin bada, baina etxe horretan udalak jabego batzuk baldin badauzka, ba zaila izango da edo garestia izango da, baina egin beharrekoak. Eta epe batzuk egongo diela eta egin beharreko horietan, eta udalak horiek exijitzeko ere ibiliko dala. Hori da uste duguna. Ibon, igual galdetzeko, osea, ber, erantzuteko, hemen badaude zati bi, nolabait esateko. Bata izango zen igual patrimonio dala eta zuk esaten duzu nolakoa, ba, ze motatako lekua ahalko zen bideratu, eta bar, ingo dut, erantzungo dut zuk esandako hori. Nolabait ez dugu exijitzeko edo dugu ordaintzeko momentu horretan, no? Osea, arlo bakarrik zati horretan, horri buruz. A ber, gauzia da, guk azken finean bagara beste zuk esaten duzuna, beste propietario bat moduan, bale? Orduan, bagaude bai, besteak bezala, bagabiltza hor galdetzen, exijitzen, nahi duzuna bai, baina gu badaukagu gure zatia. Ezin duguna da guk azkenean joan eta ordaindu, leku guztietan daukaten arazo guztiak. Azkenean, guk azkenean badaukagu gure ardurak eta baita, badaukagu gure gasto handiak eta bar. Orduan, egiten duguna azkenean da daukaguna gestionatu ahalik eta hoberen. Hauxe da, bestea bestela egiten duguna da horren gainean egon, baina aldi berean bideratzen dugu, aber zelan egiten dugu eta zelan bideratzen dugun, beraiek konpontzen duten bideen bitartean. Ze egiten baldin badugu guk ezin gara izan nolabait esateko beti los subsidiarios azken finean ezin duguna da edukitzea lonja bat edo zati bat eraikin batean eta azkenean guk, ordaintzea, estrukturala den, gastu bat, ze azkenean ez daukagu. Osea, diru hori dago un coste de oportunidad, beste leku batzutik kendu beharko genuen, eta hori ez da. Orduan egiten duguna da, hori bere prozedura daukan bideen bitartean, bilatzen dugu, beste moduak. A ber, inork ez du eskatzen udalak ordain dezala, berari ez dagokiona. Kontua da, irailean erori zen sabaia eta apirila bukatzear dago. Horrek esan nahi du, demagun gutxienez 7 hilabete pasatu diela. 7 hilabete pasatu dien horretan, bale, gauza batzuk komunitateak egin behar dau. Eta komunitateak egin behar dituen gauza horietan, udalak badauka zer esanik komunitate horren parte delako. Hori da, eskatzen duguna jakitea udalak zeregin horretan zer egin dauen. Bestetik, suposatzen dut, eta hau da suposizio bat, udalaren aseguruak esaten baldin badau, berari ez dagokiola ordaintzea komunitateari dagokiolako, agian, ez dakigu, horregatik galdetu dugu, zera da, aseguruen arteko reklamazioena, eta aseguruen arteko reklamazioena ez da guk asmatutako zerbait, baizik eta udaletxe honetako batzordetatik jasotako informazioa, suposatzen dugu udalaren arteko, osea, aseguruen arteko reklamazio liskarrak egon diela, orain esaten duzu ezetz. Horrek suposatzen du komunitateko aseguruak ontzat eman behar duela, berak egin behar duela. Berak egin behar baldin badu, 7 hilabete pasatu baldin badira, egoera zein den jakin behar dugu. Ez da udalak bertan daukan lokal bat eta lokal horretan, ez dakit, mailak edo kotxeak edo gordetzen dituen lokal bat, baizik eta helduentzako hezkuntzarako zentroa da. Eta zentzu horretan agian pentsa dezakegu garrantzia handiagoa daukala. Eta badakigu udalak eman diolako irtenbide bat, baina irtenbide horrek ez du asetzen, ikastetxeak beraz behar dituen, dauzkan beharrak. Horregatik galdetzen dugu. Badakigu arlo desberdinei eragiten diela. Galdera hau oker ez banago ere gizarte kohesio arloan, atal batean erantzun da, eta beste atal batean erantzun gabe geratu da lurralde arloan, eta badakigu lurralde arloan, seguru asko, eta agian erratuta egon gaitezke, baina honen kudeaketaren zati handi bat udal eraikinetan dago, eta hori lurralde arloan kudeatzen da, baina bertan esan digute hemen erantzungo zala. Orduan, oraindik geratzen gara, como gauzak ez direla asko aldatu. Hori da, zuek emandako erantzunengandik jasotzen dugun ondorioa. Osea, gauzak horrela zeitzute, oraindik sapaia jausita, oraindik, ikasle batzuk leihoan, beste zentro bat eskaini diegula, baina beraientzako ez dela nahikoa, eta horretan gaude. Eta eskatzen duguna da horri bilatzea, ikasturtea bukatzear dago, baina eskatzen duguna da bilatzea irtenbide bat. Agian irtenbidea da beste toki bat, beste lokal bat, ez dakit zein den irtenbidea. Baina helduentzako hezkuntzako ikastetxeak dituen beharrak asetzeko, Ibon, ingo duguna gauza bat, zatituko dugu. Osea, bata da, ze erantzun emango diogu lekua eta abar, baina hori utziten dugu arloa, ze ez da gure mahaiko, baina bai igual beste utziten dutzat, ez da, keltzeri, erantzuteko lehendabiziko galditu egin duzuna. Ze beste ez da, osea, konkretuki ez da bestela. Ja, eske bestea ona bideratu dabe, hori da kontua. Bai, eskerrik asko. Pues no creo que es el momento de reabrir el debate que hemos tenido en la comisión informativa anterior. Entonces, en la comisión informativa anterior, zehatz eta mehatz, con todo detalle, se ha explicado por parte del área que es, vamos a decir, la prestadora del servicio, de poner a disposición de la administración competente, que es el gobierno vasco, el local. Se ha explicado, no voy a volver a hacerlo, porque se ha explicado clarísimamente cuál es la competencia de cada una de las administraciones. Entonces no vamos a reabrir el debate. Lo que aquí se ha preguntado en esta comisión, y repito, por si acaso, para que quede en acta sobre todo, por si alguien solo ve esta comisión, ¿quién es competente y responsable de ese servicio de educación adultos? Es el gobierno vasco y el ayuntamiento. La única competencia que tiene es la de poner a disposición por colaboración con el gobierno vasco los locales. Cuando este local, por los motivos que todos conocemos, no reunía las condiciones, ya se ha trabajado desde el minuto cero, se ha trabajado con gobierno vasco para poner a disposición de gobierno vasco unos nuevos locales, que es a los que me he hecho referencia, no sé en qué pregunta, en la última, en la 6 y en la 4. Entonces, esa es la situación de cómo está esa educación para adultos, que estamos encantados que se preste en Getxo. Que no se nos olvide, como ya se ha explicado también anteriormente, que los locales y el centro de la cepa es común, si no estoy equivocada y no he entendido mal, para Getxo y para Leioa. Luego, no creo que debamos de repetir lo que ya se ha dicho en la comisión anterior. Con respecto a los seguros que se ha preguntado, ya he dado la explicación técnica. Si el señor Rodríguez no la comparte, pues está en su derecho y es muy legítimo, pero la solución técnica ya nos la han dado. La solución de qué pasa con los seguros ya nos han dicho lo que hay. Y por otro lado, y lo he dicho también al principio de mi intervención, no solamente es lo que dice Servicios Generales, que es la encargada de los seguros, sino que también contrastado con Patrimonio, también se ha dado la respuesta a la cual me remito y no voy a repetir. Eskerrik asko. Yo hoy debo tener un día que me explico bastante mal. Bien, la primera pregunta que hacemos es si ha habido un conflicto entre seguros y se nos ha dicho que no aquí, cuando anteriormente en este ayuntamiento se nos ha dicho que se estaba discutiendo entre los seguros de quién era la competencia, porque el seguro que asistía al ayuntamiento había dicho que no era competencia suya. Si esto es así, vale, ahora no es competencia del seguro del ayuntamiento, lo cual no nos parece ni bien ni mal, es un hecho. La segunda cuestión, aunque no sea competencia del ayuntamiento y más allá de lo que es una EPA o no es una EPA, estamos hablando de un local que es de propiedad municipal, que está en una comunidad y que tiene una avería y que lleva sin repararse desde septiembre. No nos parece ningún absurdo pedir cómo está, porque entendemos que aunque no sea competencia del seguro del ayuntamiento hacerse cargo de esa avería, sí será competencia del ayuntamiento requerir cuantas veces sea necesario y con la prontitud que sea necesario a la comunidad que haga la reparación pertinente. Si la reparación es estructural y es muy complicada, entiendo también, o entendemos, que habrá, y si no hay, alguien deberá decirlo, que habrá reparaciones intermedias, porque un aula sigue con el techo derruido. Entonces, lo que estamos preguntando es sobre esto, pero es que esto que estamos preguntando ahora, que parece que es nuevo y que se nos ha explicado mucho antes, no es nuevo ni lo hemos preguntado por primera vez este mes, lo llevamos preguntando mucho tiempo. Y las respuestas que estamos recibiendo son, vamos a denominarlas cambiantes, según el mes. Entonces, vale, ya no hay un conflicto entre seguros, ya está claro que es de la comunidad. Parece ser que es lógico saber qué pasos ha dado el ayuntamiento para que la comunidad repare lo que tiene que reparar, ¿no? Es lo que estamos preguntando. Vale. Bueno, por terminar un poco, porque si no yo creo que vamos a continuar en un bucle con encima todo lo que ha pasado en todas las comisiones anteriores, que somos la comisión un poco de cierre. En la primera parte que hacíamos referencia, en la que hacíamos referencia al tema de los seguros, yo creo que queda bastante claro, no queda medianamente lo que ha sido la respuesta a los seguros, por tanto es así, es decir, queda fuera, ya lo he explicado Kelche convenientemente y ya tenemos la respuesta a esos efectos. Lo que estamos hablando, que volvemos a retomar el tema de lo que hay que hacer también con la lonja, el utilizar, etcétera, ya no es un tema que tenga que ver con esta comisión respecto a esta propiedad o cualquier otra con independencia que tenga respecto a cuál va a ser su uso y destino. Por mucho que estemos todos muy a favor. Quiero decir, dentro, ahora sí que es un poco, yo la que pido un poco lo que tiene que ser un poco el contexto de lo que sería esta comisión, con independencia que ha habido ya realmente otras que además creo que es un tema que puedo entender que igual surja a cuenta por decirlo de alguna manera, unos temas de seguros y aquí surjan un debate que puede ir a la siguiente comisión, pero es que creo que estoy heredando temas que ya se han hablado hoy mismo en comisiones anteriores. Entonces, podemos estar así, Ivonne, eternamente, pero yo creo que en este caso, que es lo que se circunscribe a lo que son los contenidos que hemos de tratar en esta comisión, yo creo que ya hemos cumplido. Bien, yo solo quiero dejar claro una cosa. No sé lo que se habla en la Comisión de Cohesión Social porque yo no estoy. En la que sí estoy es en la de territorio. Y en la de territorio lo que se ha hecho es derivar las preguntas que tenían que ver con la EPAE y con esta situación del local, que corresponde a territorio, derivarlas a esta comisión. Entonces, ¿dónde se van a responder determinadas preguntas? Será algo que tendréis que decidir entre vosotros. Pero lo que no me sirve es que en la comisión de territorio se deriven preguntas para responder en la comisión de organización y en la comisión de organización se nos diga que esa parte de las preguntas no corresponde a la comisión de organización. No vamos a seguir con el debate, pero entenderás que no es lógico lo uno y lo otro, o lo uno o lo otro, o lo uno o lo otro. Yo tampoco he estado en esa comisión, lo que sí te puedo decir es al final, una parte del tema de los seguros nos ha quedado claro, porque también volvemos a cosas que se han dicho, se han dejado de decir, así, esa parte ya ha quedado clara y nítida. Respecto a lo otro, bueno, ya hemos dicho que en eso se está trabajando, porque eso también hemos entendido en las comisiones anteriores, pero ya ha habido debates anteriores que ha habido gente que se ha estado hablando de ese tema. Entonces, por tanto, las cosas que se deriven, luego también llegará un momento donde nosotros aquí vamos a tener que determinar un poco hasta qué punto. Eso no significa que no tomemos nota y que no se pueda hablar, por supuesto. Pasatuko gara 27, bai, 27 punturaino. Dura, barkatu. Bai. Kasu honetan, Bildukoa galdera zuena da hitza. Aurten, jakina denez, udal aurrekontuak prorrogatuta daude, eta horrek bereziki baldintzatzen du udalaren jarduera ekonomikoa eta planifikazioa. Testuinguru honetan, martxoko osoko bilkuran onartutako kreditu inkorporazioek are garrantzi handiagoa hartzen dute, izan ere praktikan bide nagusietako bat bihurtzen ari dira politika publikoak garatzeko. Antolakuntzako batzorde honi dagokionez, onartutako inkorporazioen zenbatekoa ia 3 milioi eurokoa da. Eta hauexek dira. Renovación cortafuegos interno externo, 350.000, suministro, instalación, cabina, almacenamiento, grabaciones Txangoa, 17.976,97, cableado de red para varias instalaciones municipales, 11.676,50, suministro de un punto de acceso wifi para sustitución por avería, 1.039,28, plataforma servidores, 268.680, plan de legislatura 2024-2027, 169.400, proyecto piloto de inteligencia artificial en urbanismo para concesión de licencias, 17.545, servicio de transformación digital, Ayuntamiento de Getxo, simplificación y reingeniería, procesos, procedimiento, nueva plataforma electrónica, 547.846, CC 2004/01, financiación de la infraestructura en cloud y licencias de la plataforma tecnológica SAP, 485.000 euros, portal tributario 72.600, nuevo sistema de gestión financiera SAP 1.021.650, habilitar puesto dinamizadora en Urgul Zentroa 50.000. Gardentasuna eta jarraipen egokia bermatzeko beharrezkotzat jotzen dugu proiektu bakoitzaren egoeraren berri zehatza jasotzea. Hori dela eta hauek dira argitu nahi ditugun galderak. Zein da proiektu bakoitzaren egungo egoera zehatza, lizitazioan, esleituta, exekuzioan, amaituta? Proiektu bakoitzari dagokionez zein dira aurreikusitako epeak eta hala badagokio egon diren eta aurreikusten diren atzerapenen arrazoiak. Eta Urgul zentroko dinamizatzaile postuaren kasuan sortuta al dago jada lanpostua? Oso ondo. Ibon, pasatuko tzat hitza Xaloari, ze azkenean arloko informazio guztia zehatza dator. Dakar, barkatu. Bai, eskerrik asko. Bueno, puntuz puntu noa lehen egin dugun moduen, bale? Renovación cortafuegos interno y externo, kasu honetan, lanean dauz eta bigarren hiruhilabetean amaituko da. Bale? Hurrengoa, suministro, instalación de cabina, almacenamiento, grabaciones udaltzaingoa, hori bukatuta dau. Hurrengoak, hablado de red para varias instalaciones municipales. Bueno, hori boltsa bat da, bai lanean gauz urte guztian, orduan diru boltsa bat da horretarako erabiltzen dana, kasu honetan gastatu arte erabiltzen dugu, eta pasaden urtean 1000 eta piku euro sobre ziren, bueno, gehitu dugu eta urte osoan zehar egoten da irekitze boltsa hori. Suministro de un punto de acceso wifi para sustitución por avería, hori amaituta dau. Plataforma amaituta bai, bai. Plataforma servidores horretan lanean dauz eta bigarren 3 hilabetean, osea, laster ja amaituko da. Plan de legislatura hori adjudikatuta dau. Nori, egin daiteke? Eh? Nori egin daiteke? Bueno, oraindik ez dau osorik bukatuta, así que bukatzen dugunean esango dugu. Adjudikazio momentuan dau, bai, baina ez dago kontratua sinatuta. Prozesuan. Bai, prozesuan dau. Bueno, bakarrik enpresa bat sortu da eta Sormen deitzen da enpresa. Bai? Baina, bueno, ez dago kontratua sinatuta, eh? Adjudikazio prozesuan dago. Bale? Osea, amaitutzat ematen da ja, no? Adjudikazio Aurkezpena eta dana, bai, eta daukazu. lizitazio prozesua, baina oin adjudikazioan gauz, bai? Baina ez dago sinatuta. Beraz, sinatuta egon arte, ez dago guztiz esleituta. Esan duzu bat sartu egin Bai, dela. bakar bat, bai. Bai, hurrengoa proiektu piloto, hau badakizue, bukatuta, bai. Bai, hau noiz bukatu da? Ba, nik uste dut martxo inguruan azkenengo txostena helduko zela martxotik. Martxo inguruan. Bai, nik uste baietz, bai, bai, hortik. Bai, ze, bueno, txostenak bidalita egon direz, baina errepasetan egon gara, zer egin ahal dugun, zer ez, eta bueno, martxoan ja bukatutzat eman dugu guztia, bai. Ba, hurrengoa. Servicio de transformación digital, bueno, hau lanean da gaude, eta bukatzeko, 2028ko otsailean. Bai. Hurrengoa, financiación, infraestructura, licencias, plataforma, hori bukatuta, ze lizentziak erostea baino ez da. Bai. Hurrengoa, portal Hori, ah, lo de, SAPen lizentziak, eta SAPeko cloud eta, osea, lizentzia guztiak hori erosten da, bukatzen da. Eh? Odeia Nolube. Odeia, Odeia. Cloud, bai. Idiomak eduki behar dugu, bai, idiomak. Bueno, hurrengoa, portal tributario, bai, hori da aplikazioa sortzeko eta portala sortzeko ordainketak eta eitzeko, hori urte honetako abendurako bukatuta egongo da, urtarrilean martxan jartzeko. Bai? Hau, barkatu, hau gehitzen zaio, Bai. aurretik egondan beste finantzaketa bat, gai berakin. Ah, ez, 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 barkatu, barkatu. Ez, hau da portaltza eta aplikazioa egiteko. bestea zen, de ofertas de empleo, barkatu, ez, ez. Ba, ah, ez, hori konboka da, ez, hori beste gauza bat da. Hori pertsonalerako arlorako da. Hurrengoa, nuevo sistema de gestión financiera, osea, SAP, hori lanean dauz, eta 2027ko abenduan bukatzen da proiektua. Eta azken puntua lehengo komisioan esan da, beraz taula guztia bukatutzat ematen da. Galdera honetako bigarren puntua, barkatu? Azken puntua nola, Urbuleko zentroko postua, hori kohesioan, erantzun da, esaten da. Baina hori ez dagokio a personal. Ez, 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 hori zerbitzu bat da, hori ez da guk, ez da, Habilitar puesto esaten denean zer esan nahi du? Un puesto físico. Vale. Eso se ha realizado, bueno, pero os puedo decir, ¿eh? Se ha realizado el diseño y ahora está pendiente de recibir ofertas y valorar para poder contratar. Vale, vale. Bueno, bigarren zatia, bueno, bigarren galdera, honet, galdera honen bigarren galdera, esango zen cuáles son los plazos previstos para cada proyecto es un caso. Bueno, kasu honetan nolabait esateko bi galdera batera erantzun dugu, osea, que erantzutak ematen dugu, eta, bueno, eta hori, eta, bueno, hirugarren galdera be bai, ze Urkulari buruzkoa zena, baita oraintxe bertan, erantzun da. Orduan, honegaz, ematen dugu amaitutzat komisio hau. Arratsalde on pasa. Agur.